Bueno, orain arte diseinatzen egon gara gure kita, ikusi dugu gainetikan argiztapena zelan funtzionatzen dagoen, reflection probak, planar reflection prob, text density. Baina ikusten duzuen akabera egiteko, erabili beharrean Photoshop testurak egiteko, orain honetan Substance Painter erabili egin dut, bai? Azkenean erabaki dut Photoshopekoa izatea, egin duguna Photoshopean, izatea proxy bat ere, bai? En plan de diseinatzeko pausu bat, baina azkenean erabaki dut dana Substance Painter egitea, ze asko profesionalagoa da, ez? Substance Painterrek emoten digu aukera, gure roughnessa eta kontrolatzeko. Orduan, zelan heldu gara ona? Ongo gara behiratzen pixkatzu bat gainetik. Ez naz sartuko sakontasunean Substance Painterren, bai? Baina bai ikusiko dugu pixkatzu bat zelan prestatuan nika. Bueno, juten bagara mailara, ikusiko dugu hemen gure kita, bai? Sortu dugun kita, bai? Gero kit haundia egin dut, bai? Egin dut besteak beste egin dut hemen ikusten duzuen armairua kitarekin ere, bai? Bai, hemen armairu hau kitarekin dago egin da. Eta ikusten baduzu armairu hau, jarriko argitasunean, betxo zelan ikusten da armairuaren beikeoa, bai? Hemen deko urrea, bai? Urrea eta marmola. Eta, fijatzen bazarete, urre hori eta marmol hori edo manila hori erabili dut hemen bai, bai? Ateetan jartzeko. Bueno, orduan, klaro, heldu naz momentu batera non trinsitan aldaketak egin behar izan ditut. Bale, goazen ikustera. Maia, bai, hemen dago maia. Sortu egin dut lehenengo karratu bat 4 metroko, bider 4 metroko. Ez? 4 metro karratuko karratu bat. Eta zer gaitik? Fijatzen bazate, hemen dago kitaren elementu bat, 2 metrokoa, bider, zirela beste 2 edo 3, bai? 2 bider 3 edo horrelako zeba izan. Gure trinsita da 4.086ko laukakoa, ez? 4.086 bider 4.086. Orduan, horrek esan nahi dau, gure text density 10.24 bada, hau da, metro karratu bakoitzeko 1024ko testura, gure trinsita 4 metro karratuko bada, behar dugu, oza, 4.086 pixeletakoa bada, behar dugu 4 metroko azalera bat, bai? Bai, hauek 4 metroak banantzen baitugu 4 zatitan, bai? Hemen eukiko dugu, hau 4.000 bada, hemen egongo da 2K, eta hemen egongo da 1K, bai? Metro karratu bakoitzeko, hau 4 metro dira, bai? Metro bat, metro 2, 3 eta 4. Hau metro karratu bat bada, hau da 1024. Eta hau biderkatuta 4096, bai? Bale. Hau esportatu egin dut Substance Painterrera. Substance Painterren zein dut? Importatu dut hau, eta, bueno, besteak beste, junaz behiratzen zenbat azalera behar nuen elementu bakoitzeko. Ja definitu genuen aurreko sitan, zelan parte honetan sartuko genuen paretak, beste parte honetan egurra, hau gelditzen zen erabili barik, hau izango zen beste egur mota bat, kasu honetan egin dut ilunago, eta posiblemente aldatzen dut, eta beste parte honetan sartu dut, hau da eskaiola, bai? Eta bueno, basikamente oso modu harinean esango dizuet, Substance Painterren egin dudana da sortu materialak, eta maskarak egin materiale bakoitzeko. Hau da, egurrantzako, maskara egin. Eta zelan egiten da maskara? Oso erraz, Substance Painterren super erraz egiten da hau, erabilita, hau bateretzen bada gure menua, erabilita, poligonoak hautatzerakoan emoten digu aukera maskarak egiteko. Orduan, aprobetsatu dut hori, betxo niko lehin hemen jartzen dut, hemen sakatzen dut, egiten dut horrela, beltzagaz, egurra joan barko litzateke hemendik, bai? Da maskara bat, sin mas, ez daka misterio handirik. Baina bai egin dut maskara hori, elementu bakoitzeko, bai? Eta azkenean erabaki dut, ikusita, eta irekiko dugu beste mailako eszenatoki bat, beste nire azkenengo kita 7garrena, bai? Junaz iteratzen. Ikusita
armairuak adibidez behar zuen texel densitya 10-24 izateko behar zuen texel densitya hemen maniletan, hartzen badugu manilak, eta ateratzen badugu gure V editorra, manilak oso toki gitzi behar dabe, bai? Urrea egiteko eta marmola egiteko oso toki gitzi behar dugu, behitxo esan inkluso soberan dauen, ez? Orduan hori, egin dudana izan da, zatitu, bai? Zatitu, ez dut hainbesteko testurarik behar, inkluso hemen, ikusita, ez dola hainbeste behar, seguramente, momenturen baten egin dezaket hau hartu eta beltzez pintatu erdia, bai? Eta erabili adibidez marmolerako zatitxu bat eta beste zatitxu hau beste gauza baterako. Seguramente hemendik gutxi iraingo hori, bai? Porque egin barko dodaz kandelabroak eta beste gauza batzuk eta igual erabiltza hau beste urre bat sartzeko edo ez dakit, silarra, bueno, ikusiko dugu. Vale? Gero, hemen pausu importante bat. Bakizue Substance Painter ezagutzen bauzue, zelan egiten ditugun mapa guztiak aldi berean, bai? Substance Painter egiten dugu el base color, bai, edo albedoa, height, roughness, metallic, normal, eta normal gehi weight map. Hemen dago truko batxo bat, que bueno, ez nesartuko horretan. Orduan, hemen sakatzen dugu, eta ikusten dugu aldi berean. Esportatzerakoan, importantea da jakitea, erabili behar ditugun mapak. Gogoratu, HDRP-en gaude. Zesan nahi du HDRP-en egotea? HDRP-ko materialak daukate berezitasun bat. PBR materialak direzenez, daukate behar dute metalness, roughness eta albedo. Eta, bueno, eta normal mape bai, baina, bueno, gehien bat metalness eta roughness erlazin hori egon behar da. Unityn, metalness eta roughness deitzen ditu metalness eta smoothness erlako zerbait zala, bai? Baina, erabili beharrean separata, erabiltzen da mask map deitzen dena, bai? Hemen dago mask map. Mask map hau, berdez ikusten duguna hemen, igual hartuko du beste textura bat, errazago ikusteko. Izango da, decal hau, trim sheet, base map, trim sheet, mask map, bai. Mask map honetan, sartzen dira elementu ezberdinak bere kanale ezberdinetan. Kanale gorrian sartzen da, hain ez dugu goratzen, behiratuko dugu. Kanale, ikusiko da erraz honetan, alfan sartzen da roughnessa, bai? Konparatzen badugu zaude biak, eta kontuz, porque, ikusten badugu hemen roughnessa, hau da roughnessa. Nola ari gara ikusten hau? Zakit dan ikusten ari garen edo txikia, hau da, ez hau ez da. Zelan egiten dago hobetu ikusteko, zakit zegatik ikusten dugun horrela. Bale, kala. Bueno, fijatzen bazarete, hori da. Hori justo esan behar nuena. Hau honen inbersoa da, bai? Fijatzen bazarete hau iluna da, hau argia da, hau erdizka dago, eta hau igual, baino aldatuta. Hau beltza da, eta hau argia, bai? Hau bastante iluna da, eta hau bastante argia, eta alderantziz, bai? Ze hemen ikusten ari garena da roughness, eta hemen ikusten ari garena da smoothness. Dala roughnessaren inbersoa, bai? Beste modu bat deitzeko honi da glossiness, bai? Lehenago, ez dakite, ohituta zaudeten mental ray erabiltzen, uste mental rayen glossiness erabiltzen zala, edo spekular, ez nago seguro, baina basikamente glossiness eta roughness direz kontrakoak, bai? Inbersoak. Orduan sin más jakitea, hemen ikusten duguna zera baten, hemen alderantziz dagoela. Esportatzen baduzu edozein moduan, esportadorenetan aurkituko duzu arazo hori, inbersoarena, eta beste arazo asko. Besteak beste hori, mask map horreta. Behiratuko dugu interneten, mask map unity HDRP. Ea badaukagun hemendik. Beitxu, hemen, hau da. Beitxu. Suposatzen da, sartzen dela kanale bakoitzean, sartzen dugula elementu ezberdin bat. Mask map baten sartzen dugu smooothnessa bere alfan. Gogoratu, smoothnessa da roughnessaren kontrakoa. Oklusiona sartu dezakegu berde kanalean. Detail mask sartu dezakegu mask mapen.
eta metallic sartu dezakegu, esan dut, detail mask sartzen da blue kanalean eta metallic sartzen da gorri kanalean. Gorri berde eta urdin, hori da. Eta gero alfa. Vale. Gure kasuan oklusiona ez da oso evidente izango, bai? Zeratik, ze planoa da. Orduan, planoa danez, ez daukagu oklusion hori, bai? Baina egingo bagenu hau bestelako elementu batekin, unique asset batekin, hori ikusiko duen bastante erraz. Aurrago egiten badugun unique asset batea, denboraik badaukagun. Vale. Orduan, jakin dezazuen honi deitzen zaiola channel packing, bai? Kanalak enpaketatu. Eta erabili daiteke milaka modutan, bai? Egin dezakegu incluso custom, baino HDRP-en channel packing zehatz bat dago, bai? Zehatz bat dago non mask map hau sortzen dugu, bagoaz ikustera tree-sheet materiala, non zauz? Tree-sheet mat. Behitxu, ni sartzen manaz tree-sheet maten daukat. Base map dala albedoa, dekot mask map, bai? Hori dala el kombinau, ez? Eta gero normal map. Eta incluso base map honetan kombinatua dago, bai. Ze base mapa HDRP-en daka kombinazio berezi bat, dala RGB kanaletan kolorea eta alfa kanalean opasidadea. Orduan, gardentasuna nahi dugu sartu edozein elementun, hemen sartuko da gure base map honetan, bale? Bit channel packing, esango genuke estandarrak dauzela, bai? En HDRP. En cuanto a albedo gehi opacidadea, eta en el mask map daukagu metallic, occlusion, detail, eta sin zan bestea, roughness, roughnessaren inbersoa. Vale, normal mapean ere egin daiteke bitxikeriak, porque normal mapean RGB kanala ditu, baina kanal bat dago, que inoiz ez gogoratzen zein dan, que pizka soberan dago, ez du asko aportatzen. Orduan, ez duen ez asko aportatzen, jende asko trukoak egiten dauz, eta hor sartzen ditu bestelako maskarak eta horrelakoak. Eta detail mask adibidez lehenago aipatu duguna, ja ikusiko horrerago. Vale, orduan, esan dugunez, hemen daukagu, gure trixita, bai? Eta bagoaz esportatzera. Nahi dut erakutsi metalik, betxu, zelan, hemen metaliken bakarrik hau metalikoa da, ze hau urrea da, eta hemen, lehenago esan dugun moduan, en el mask map, trixit mask map, mendean dago. Honetan, ikusten badugu metalik, bitxu zelan, gorri kanalean esaten dugu, aloro, hau metalikoa da topera, bai? Ze super gorri dago. Vale. Orduan, esportatzerakoan hau zelan egiten da? Jarriko hemen, ikusteko dana, M sakatzen dut hemen materiala ikusteko. File, export textures egingo dugu. Eta esportatzerakoan, nik hemen daukat nire esportadore propio bat egin da, bai? Ez dakit aldaketa egin nion, egia esan. Baina fijatzen bagara templatetan, erabiltzen ari nazena da HDRP, bai, hemen? Bai, badakiz aldaketa egin nion. HDRP, bai, metallic standard. Hori da erabili behar dugun preseta. Nik aldaketa, egin eban aldaketa oso simple izan zen. Bai, nik egin dut hemen custom bat, under ditzen dena hau, eta tontakeri bat egin nion. En plan de, hemen, berake, nomenklatzeakoan, izendetzerakoan hau, sartzen dago horretikan, maiadoaren izena, nire kasuan trinsit maiadoa, gero texture seten izena, nire kasuan trinsit osta bere, eta gero base map, mask map, normal map, bai? Eta hemen judin kontu bat, que hau oso ondo ulertzen zetako. Orduan, nik egin dudana da, jarri diot bakarrik texture setaren izena. Horrela esportatzerakoan, jartzen dit hemen texture setaren izena, trinsit, gero barra baja, base map. Simplen da izendapen kontu bat, errazago edo garbiago dalako. Vale, pues esportatuko dugu hau, torriko gara hona, bai, export textures, eta esango diogun nora, bai, nik hemen desktop koko egiten du karpeta bat, da temporal bat, hautatzen dut, zen nahi dut esportatu, sortxibitetan, eta targa erabiltzen nik, bai? Badago posibilitatea erabiltzeko PNG eta, pero nik erabiltzeko nuke targa. Eta esportatzen duzue, eta jazta, ez dauka beste misteriori, bai? Esportatzen duzue, hortxe, successful, eta bagoazen kokora, ki horrein aurkitzea izango da movida bat, hemen dago. Koko, eta hemen egon behar da, behitxo hemen dauz, nire
testurak, bai? Base map, mask map, eta normal map, vale? Normal map, esan dugunez, hainbat kanal dira, ez dakiz egatik ez dira usten aldatzen RG eta B, hemendik egin badot? Vale, red channel, green channel eta blue channel, bai? Vale. Orduan, bagauz gure Unity eta sartu ditugu materialak gure, testurak gure materialean. Zelan, egiten duzu material berri bat, create material, bai? Eta sortzerakoan material hori, bai, mesedez egizue izatea, bai? Kokoriko / mat, ditiko diotonik, zera froga bat da, eta bai HDRP lit izatea, bai? Funtzionatzeko ondo HDRP ingurune baten. Eta hemen, sin más, sartu base mapean, behar dozuen, nire kasuan, trim sheet base map, sartu mask mapen, nire kasuan, trim sheet mask map, bai? Eta sartu normal mapen, nire kasuan, trim sheet normal. Eta daukagu gure materiala. Bueno, gauza importante bat, ekartzerakoan, junzait, ez dakiz egatik, ez da oso fino ordenagailuak. Gauza importante bi. Bat, normal mapa ekartzen dugunean ona, bai? Importantea esatea beti, normal mapa hartze, eta esatea hemen texture type normal map, bai? Eta apply. Zebestela, arazoak egongo dira. Beste gauza bat importantea. Ekartzerakoan, zure textura kontuz honekin. Honek, normalmente por defecto goten da 2048. Jarri 4096, ze hori da gure texturaren tamaina, bai? Jarri justo gure trinsitaren textura guztietan, que me dokat basma eta faltze normal. Hemen dago, danak dauz 4096, kontuz, horrekin. Jarri dugu como normal map, dana jarri dugu como 4096, eta azkenengo tontakeria, que honekin egon nintzen peleatzen denbora pilo bat, kokoriko mat honetan, sartu dugunean gure base map hau, kontuz honekin. Por askotan, jotzen dugu hor, eta hau egoten da como grisean, eta kontuz, porque ditu segertatzen dago, horratuko du kokoriko, ez dut behar, suprimir, eta jungo naz nire trim sheet matera, bale? Osea, trim sheet da ofiziala, nik benetan erabiltzen nahi nazena, hau. Bitxu, hau egotekotan, grisean, egiten dau, ilundu gure, egiten dau multiplikatu, multiply bat egiten dio, beltzera. Orduan kontuz honekin, porque askotan hau egoten da, igual ikutzen dugu nahi barik, eta gero argistatzerakoan liatzen gara, bai? Tontakiri bat gehiago orain okurritu zaidana. Egiterakoan edozein HDRP trinsit edo material edozein, kontuz ze HDRPek badeko tarte batzuk itzaletan eta tarte batzuk argietan ez dauena ondo ulertzen edo ez dauenakin ondo lan egiten, bai? Badauz beltz batzuk eta argi batzuk, txuri batzuk, ez da, rangotik kanpo dauzela. Orduan, nik erabiltzen dut hemen, PBR validate erabiltzen deitzen dan utility bat. Bai, zu basoaz hemen Substance Painterrera, basoaz utilitera, ez dakit nosti dauen, tools igual, materials, filters. Eta hemen dago PBR validate bat. Bai, nik jartzen dut gainean, nik honek esate dit, berde dagoela, perfecto. Baina demagun hartzen dut hemen eskaiola, bai, eta eskaiolaren kolorea, default, jartzen diot, egon beharren hemen, bai, jartzen dut txuri-txuria. Bai, orduan, PBR validate honet, esan barko zidan, hemendik, hau ezinezko dala, seguramente ez dalako hau, baizik eta hau. Hortxe, ditxuse gorri ikusten da, norez? Hartut hau eta igot txurira, eta ez da ditan loro, porque hau erretzen da, bai? Eta hau berbera gertatzen da beltzera basoa zen, bai? Bai, beltzen ebai, arazoak ditu. Jarriko dago beltzen ebai. Bale? Gorriz, erakuste dizu. Horiz badauz, bueno, bale, pude aguantar, baina beltzez ez, bale? Orduan hori, kontuz horrekin. Bale. Orduan, hori egin da.
Ikusiko dugu zelan argiztatu hau, bai? Sartu dugu gure elementu guztiak, eta behitxu zelan adibidez nik ere gero ja trisita daukadala indot armairu bat, eta armairua super ondo, hor dago bere testurekin, bere texel densitya ondo, super ondo. Igual nik egingo nituzke trisit pare bat, bai? Zegatik, ze orain hemen egur txafla guztiak direz tonalidade berberekoak, eta bueno, ez dago txarto, pero tampoco ez la hostia, bai? Orduan, argiztatzerakoan, gauza importanteak. Nik argiztatuko nuke beti argi errebotatua ikusi barik. Hau da. Eukitzekotan hemen kalkulu bat egin da, nire kasuan dekot kalkulu bat egin da, dekot beikeo bat egin da, bai? Ea ikusi dugu zen egiten direzen beikeoak, lehenago. Beikeo bat egin da eukitzekotan, nik etorreko nintzateke postprozesotara, hemen, Project Settings honetara, HDRP Default, bai? Project Settings, HDRP Default. Ez badozu aurkitzen hor, ustot dagoela, pues dagoela hemendik nunbait, Edit Project Settings, hortxe, Edit Project Settings, bai? Hemen dago, normalmente. HDRP Default, eta nik hemen bat dauzkat postprozeso batzuk, bai? Zelan gehitzen dira postprozeso hauek? Ba oso erraz, hemen azoberra izakatzen zuen, eta hemen dituzue postprozeso horiek, bai? Pues adibidez, edaiko orain Indirect Light Controller. Basoaz a Lighting, no, perdón, Lighting ez da. En Post-Processing... Hain ez dut aurkituko. Me cago en la leche. Shadowing? Sky? Ez. A ver, iratzeko hemen Indirect... Zena, Indirect... Zer eta honik hau? Igual... Beste honetan. Hemen dago, hemen bekoan dago. Ez dakite egia esan ze diferentzia dago bat eta besteren artean, bai? Baina, bueno, HDRP Default Settings eta hemen dago Default Look Depth liatzen azpikatzu bat honekin, Depth Duplex Profile. Bai? Adobe Right egin dut eta hemen sartu dut, hau, el Indirect Light Controller. Eta ze aukera moten du honek? Ba, multiplikatzea Indirect Light hori, behitxu, zelan daukanik Indirect, zagatzen badugu hemen Baked Light Map, hau da nere Baked Light Map, bai? Argi indirektua egiten duna. Orduan, nik hau por defecto daukat horrela, baina, bueno, gero igo diot, bale? Igo diot Indirect honekin, jarri dut Indirect Diffuse Intensity bostean, eta honekin, pues, jaizte dazu edo igotze dazu gure osun guztia, bai? Orduan, gauza bat egingo duguna, izango da zeron jarri. Bai, zeron, behitxuz, hemen dikentzen badot, jatorrizkoa dago, baina zeron ja, ez dago, pero esebez, bai, ez dago argin direktorik, bai? Orduan, honekin izatzen naz, honekin erreflejuak bastante evidenteak izatea, espekularrak evidenteak izatea, bai? Lan egin, zeuen, kenduko daz bola horiek, a ber, non dauzen, bolak, bombilak, hemen. Bueno, ez dakitzeatik kan. Hemen dikona. Inspektorren, kendu. Vale. Aterako daz argiak, horiek bai. Hemen dauz argiak. Eta hautatuko daz. Point lights. Jarri daz point light pilo bat. Bai? Eta bitxu zelan point hauek, dauzkate beraien rangoa eta, bai? Basaiatzen naz, bitxu, kasu honetan jarri dut intensity 3,8 range 1,6 lau, bai? Range da hau ez, zenbat okupatzen dagoen bolak. Claro, lehenago honetan bastante bestia, bastante handia. Orduan, argi asko sortzen dabe. Asko zo interesanteagoa da kasu honetan txikitxoak egitea, bai, igual pizkatzu bat handiagoak egin daitezke, bueno, pues pizkatzu bat igual, bai. Post jarriko diet? Hortxe, a ber. Vale, pues utziko dugu hor. Pizkatzu bat erretzen da, pero bueno. Ba, bueltako naz, 3,9. Vale? Eta gero range hau da, zenbatera heltzen da. Que igual jarri ezakegu, 1.8, bai? Gure bau, argi gehiago sartzea, pues, pizkatzu da handiagoa. Eta horrekin, eta gero dakazu radius hau. Radius honekin kontuz, ze igotzen bazu asko, atenuatzen da pilo bat. Eta jaisten bazu asko, egilitzen da super zorrotz. Bai? Niokat 0 baten. Hor bastante ondo ikuste dut. Oso erlazionatuta dago rangearekin ere bai, bale? Bale.
Ba, hori, lehenengo kokatzen doda argiak, ba, reflejoak politak izateko. Betxu zelan, eragin pilo bat daukate argiek erreflejotan, bai? Porque azkenean erreflejotan agertzen dena da argia, gehien bat, bai? Los puntos especulares, bai? Hora, jartzen da zor, eta gero egiten dut nire beikeoa, bale. Hori ikusita orduan beikeoa igoko dugu, osta bere, bostean zauden. Bale, beste gauzatxu bat, sartu duguna. Hemen, ni sartu diot ambient occlusion, bai? Algazu hor, Adobe Rife eta ez dakit non dagoen, Lighting Ambient Occlusion, ez. Shadowing, no señor. Ba, ongo da bekoan. Processing... Hemen dirago, Context Shadows... Zea raro, ikustea... Zelan arraiatea honik hau, igual dator por defecto, hor, igual etorriko da por defecto. Ba, ambient occlusion hau, kontrolatzen duzue intensity, bai, honetan. Kontrolatzen duzue, parkatu, kontakto itzalak, bai? Bueno, el ambient occlusion toda la vida, bai? Eta hemen daukaz intensidade bat, eta aktibatu itzazkezue gauza hauek, ala ez, eta kabili ala ez, bai? Zimaz, jun probatzen. Bale, orduan, postpoluzio bat sartzen duguna da ambient occlusion hau. Que flipatzen dena, zeratik ez da norkitzen, pero pues etorriko da por defecto, ya esanaz gogoratzen. Vale, gero bloom. Bloom balio dau argietan, behitxu sartzeko, ezakitik igertzen badan, sartzeko desenfoke bat, espekularrean. Orduan, igotzen bagu pilo bat bloom hau, jisten bagu pilo bat, behitxu ze neblinoso ikusten dan, ez? Bai, bueno, kontuz horrekin, porque kentzen dau definizio sensazioa kentzen dago. Batzutan onerako eta beste batzutan txarrerako. Vale, ze gehiago sartu diot. Panini Projection. Panini Projection egiten dagoena da, eta ikusten da gehien bat honetan, play egiterakoan, da mugitzerakoan egiten dago como efecto barril, bai? Gure hori ikustia? Gure kamaran, dago efecto barril. Orduan, bastante interesante da sortzeko sensazio hori mugimenduana edo cinematikoa, ez? Bagoaz, lasteranekin, vale? Panini proiektu. Vale, distantze, behitxu zelan, egiten dagoen efektu hori, bai? Ikusten? Bueno, bastante guai dago emoteko sensazio hori de cinematikoa, ez? Gero daukagu bineteado bat. Hauetanak atatzen dira mendik, O gehienak, porque ya ez dakit ez da nondik anatea ditudan. Hemen dago binete. Bineteadoa egiten duna da, hori bineteado bat. Ertzetan ilunago egin. Ere cinematikotasuna emoten dio, bai? Azkenean zentratzen dago erdira gure bista. Depofil saltu diot ere, Depofil kontratzeko pizkat zaila da, bai? Pero básicamente Depofil, badakizu dela, zelan gauzak ikusten diren desenfokatuago urrun dauzenean eta enfokatuago gertu dauzenean, bai? Bastante evidente da, kasu honetan jartzen garenean pasilloaren alde baten, jarriko gara hemen. Betxu hor, bastante evidentea dara, ez? Fondoko eskailerak bastante desenfokatuta dauzela, bai? Honek laguntzen dau pilo bat sensazio hori, benetazkoa da ingurunea emotea, ez? Vale, bueno, orduan, beste bat. Honen ostean nik ebidetuko nuke fog. Nik fog sartu diot, que a ver, bastante bestia sartu dut eta nik ulertuko nuke sartzea, bai? Honek sartzen da urrunean dauzen gauzetan hori olako neblina bat, ez? Ni sartu diot, porque gure dut izatea en plan como beldurrezko pasillo bat, ez dakit. Ordan, kentzen badugu bastante definido ikusten da eta bastante guai, bai?
Baina sartzen bagu, ematen dio beste kutsu bat, ez? Horrela ikusten da nik, bintzen. Oia, segun gustora. Screen Space Reflection, hau jodidua da. Ez dakit ikusten badozuen, bai? Zeran aldatzen diren reflejuak, Screen Space edo refleju normalak badira, bai? Orain arte erabiloguz Reflection Probe eta Planar Probe. Gainera, jartzen badiozu Screen Space Reflections, egiten dagoena da erabili pantailan dagoen elementuak, bai, renderizatzen dituen elementuak hemen pegatzeko. Zer gertatzen da? De repente, behiratzen badugu horrela, desagertzen direla. Goikoa ez bada renderizatzen, reflejua ez da agertzen, baina goikoa agertu ala, reflejua sartzen da. Pizkatxo bat gatza da esplikatzeko, batzutan ikusten da trukoa gehiago, beste batzutan ez da ikusten egin beste, bai? Pero, bueno, a ver, hemen pegatzen banaz lurrera ez dakit ikusiko badan. A ver, biatuko dugu reflejua. Betxu, gora, behiratzen dudanean, badoa, porque goiko partea ez dago renderizauta. Orduan, erabiltzen dago renderizatuta dagoena, egiteko hor truketeo bat. Bai? Orduan, ez bada agertzen, igertzen da. Pero bueno, no sé, es como laguntzen dago. Hemendik itzira eukiko dugu ray tracinga eta ray tracinga daukagunean reflejoak egiteko flipatuko dugu. Baina oraintxe bertan hori da daukaguna. Vale. Orduan, beste bat. Fog, Screen Space Reflection, Depth Fields, eta, bueno, ja zentratuko nintzateke honetan. Betxu, nik hemen sartu diot bat, Shadows, Midtones and Highlights. Hau da postprozeso bat, hemendik egon beharko dana, pues ez dago hemen, pues egon beharko da beste honetan. Shadows, Midtones and Highlights. Vale, honetan, ze gertatzen da. Niretzako zegoela laranja egia gure entornoa, ez? Kentuko dut hau. Betxu ze laranja dagoen. Eta honek permititzen digu itzalak eta highlightak edo argiak kontrolatzea modu bananduan. Orduan nik egin dudana da itzalak eroan pizkatxu bat urdinera, midtones eroan pizkatxu bat urdinera, eta highlights eroan pizkatxu bat horira edo laranjara. Zeratik, ze horrek sortzen dau kontraste interesante bat, bai? Entre beroak eta hotzak direzen koloren artean. Nik aukentzen bot, behiratu zenbat aldatzen dan. Igual ez da interesante, edo bai, hori ja zegoen eskura, bale? Neri gustatzen zait rollo. Eta nik uste dut horrekin ikusi dugula. Ez dakit zeo zer gelditzen bazaigun, nik uste dut ezetz. Baina, bueno, gutxi gora bera ikusi dugu, bakarri geldituko zen ikustea unique assetak zelan integratzen diren hemen eta horiek gauzak, ez? Behitxu zelan hemen kuadro honetan ere erabili dudan gure trinsita, bai? Hau ez, hau aparte hau. Zelan egin dut hau? Ekarri dut markoa eta irudia separata eta egin dut talde bat. Eta taldea kuadroa da. Bai, gero behar izatekotan, pues ja egin dut duplikatu hau kuadroa, jarri beste bat, bai? Duplikatu, jarri beste bat, eta beste material egin, eta beste honi beste material bat sartu. Hori egin daike. Bueno, pues espero te lagungarria izatea, espero te interesante izatea, eta ea ikusten ditudan zeuen eszenatoki berriak. Venga.